Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur joarla bat izango dugu gure platoan. Bera Tafaiakoa da berez, baina 15 urtekin ja etxetik joan zen Bartzelonara ze argi zuen dantzari izan nahi zuela. Goazen berarekin hitz egitera eta ea zer daukan kontatzeko. Ongi etorri, Joar. Eskerrik asko. Zer moduz? Ongi. Pixkat nervioso edo ondo? Bueno, pixkat bai. Pixkat bai, ez beti urduitzen gara kamera aurrean niri ere gertatzen zait, Osea, inbeste denbora hemen kamera aurrean eta gero, baina bueno, horrelakoak dira. Eta gaur duzu pixka bat aukera esateko, bueno, zu pixka bat nortzaren, ez? Eta nola definitzen zaren baita ere artista moduan, ez? Azkenean, bueno, artearen inguruan hitz egiten dugu beti programa honetan. Orduan, nortzara, nola definitzen zara? Bueno, Joarla bat naiz, Tafaiakoa. 24 urte ditut, eta orain Bartzelonan bizi naiz, dantzaria naiz, eta baita ere, argazkilaritza ikasten nago, orduan pixkat hori mugitzen dantza, eta argazkiekin, bai. Bale, eta partekatzen dituzu biak? Bai. Eta nolatan ikusi zenuen, igual dantzaz aparte ere beste gauza batzuk ere zenituela hor gogoko edo? Luzea, Luzea? Bai. Hasiko gara hasieratik. Bale. Bueno, beti dantza, eta duela 5 urte aukera izan nun, Alemanian egoteko urte batez egon nintzen, aukera izan nun, eta han pixkat, beste motzako jende batekin elkartu nintzen, ez bakarrik dantzarloan aritzen zen jendea, baizik eta margotzen, argazkiak egiten, eskulturak egiten, pixkat olako jendea ezagutu nun. Arte ederretan aritzen zen jendea igual, ez? Bai, orduan, hori izan zen pixkat, punto de partida, ez? Eta handik hasita, ezakit, kamara bat erosi nun, eta hobby bezala, hasi nintzen argazkiak egiten, bideoak egiten, jolasten. Eta handik aurrera, beti argazkiak egiten aritu naiz. Eta, gero eta profesionaltasun maiori aurkitzen, saiatu naiz. Esperientziak ematen dizuna baita ere, ez? Orduan, beti ikusi dut, azkenan, hainbeste urtez dantza egiten, beste motatako ikuspuntu bat, garatu... Nahi zenuela, Bai, orduan beti ikusten dut, bizkat, asko nabari dela, nire argazkilaritzan, argazkietan ikusten dut, hori dantzaria naizela baita ere, orduan bizkat hibrido bezala. Bai, saiatzen naiz hor, nire selloa jartzen, bizkat. Bai. Eta lehen esan duzu baita ere, betiarik izan dela dantza. Bai. Osea, ze txikitatik hasi zinen dantza eskolan eta... Lehenengo euskal dantzetan. Euskal dantzetan, bai. Bai, zori, 7 urtekin egola, lagun guztiak, futbola, musika, katekesis, eta kitolako gauza. Katekesis, zergatik ez? Bai, eta batez, osea, ni beti mugitzen, edo skatearekin, patinekin, txirrindularekin. Orduan, hasi nintzen, ikastolan, ostiraletan, arratsaletan, zegoen Peru deitzen zen irakasle batekin, hasi nintzen euskal dantzak egiten. Eta handik aurrera, hori gurasoak esan zidaten, ikasi nahi duzu, benetan dantzari izan nahi duzu, orduan, oso txikia nintzen, baina, han hasi nintzen, eta orduan, 9 urtekin, Herriberrin, zegoen neska bat, Satoko uste deitzen zela. Bai, bazela... Egiten zari ezaguna izena. Bai, bazen, japoniarra edo... Ezakit, bai. Eta hangi izan nun pixkat lehen da biziko formakuntza edo oso txikia nintzen, baina maiekin, baleteko zapatilekin... Eta izan zen baleta pixkat ere? Bai, baita ere jolasak, baina
erakutsi zizkigun, la primera, segunda, tercera, Vale, bueno, pizkat, posizioak bai, edo. ese lenguaje, pizkat, Bai. baleta inguruan. Eta ja gero, Nafar Gobernuko eskolan sartu nintzen, audizioa egin nun, edo, audizioa? Bai, audizioa bat egin nun, uste dut, 10 urteekin. Eta 3. mailan hasi nintzen. Vale. Eta, han geratu nintzen 4 urtez edo 5, eta gero ja Bartzelonara jo nintzen. 15 urteekin. 15 urteekin joan zinen Bartzelonara? Bai. Ah, behitu. Bai, oso garbi neukan dantza izan nahi nintzela, eta hori, hemen Iruñan, ez zegoen beste kurtsorik amaitzen zen. Eta profesionalki jarraitzeko, ez? Hori, orduan saltoa eman nun. Eta klasikoan jarraitu zenuen, baleta eta edo, bale? Lehen da bizik urte erdia egin nuen kontemporaneo. Baude 3 rama edo 3 arlo. Bai. Eta hori, klasikoa, garaikidea eta dantza espainola. Bale. Orduan, ni garaikidean hasi nintzen, baina gero klasikora pasa nintzen. Hori Bartzelonan ja, bai. Bale. Zegoen aukera hori, eta klasiko karreran edo hori, amaitu nuen konservatorioa. Bale. Eta gero, hori, hortik aurrera, Hamburgora jo nintzen urte bat, eta, gero konpainia bat, eta orain freelance moduan pixka. Bale. Eta hasiera horretan, zu dantza hor deskubritzen zinenean, nola sentitzen zinen edo, zer nolako oroitzapenak dituzu? Zer nolako sentsazioak edo? Jolasa bezala. Jolasa. Bai. Bai, hasiera, bai. Erraza, zagit. Zer da, igual, bide hori jarraitzera animatu zintuen sentsazioren bat edo... Ez dakit. Azkenean ordu asko dira, ez? Bai, baina txikia zarenean ez dira inbeste. Edo ni behintzat ez nituen egin inbeste ordu. Eta orduan beti bazen hori, jolasantzekoa edo... Ere nire lagunak, aste eurore partidua zuten, entrenamenduak, ni dantza. Orduan, eta oso ongi pasatzen duen beti, kideekin dantzan, bai. Bai, zen divertigarria, ez? Jolas moduko bat, eta hori zen... Bai, gero ja konturatzen zara, ostras, ez dakit, malgutasuna adibidez, ni ez neukan malgutasunik. Orduan, konturatzen zara adibidez, ez? Ez dakit, posizio bat, posizio batzuk, badituzula, ez? Malgutasun puntu hori lortu behar duzu. Orduan, oroitzen naiz, ez dakit, 12 urtekin edo 13, ja etxean, nire kabuz, hori lantzen zenuen? Bai. Orduan ja azten zara pixka garatzen, como trabajo autonomo hori, ez? Bai, eta ostras, karo. Zer oso laburra da, ez? Azken finean dantzariaren... Bizitza, ez? Profesionala edo? Bai, luzatu dezakezula. Baina, bai, 12-13 urteekin, ni ereduak bat ziren, como, zakit, klasiko mailan, ez? Eta oso... Zakit, ikusten dituela bideoak edo, eta ostras, hori egiteko, askolan egin behar duzu. Atletak bezala, ere dantzariak. Orduan, pixkanaka, hori, jo nintzen ikusten, ostras, hau askolan egin behar da, dantzari izateko, bai. Baina, hala ere, hartu zenuen hor bidea? Bai. Eta nola izan zen 15 urtekin kanpora joatea, ez? Etxetik kanpo, familiatik urrun, ez? Hor, konfort. Ziera gogorra. Bale. Bai. Behintzat oso garbi neukan, orduan... Horrek lagundu zizun, ez? Eman zizun indarra. Bai, eta faian amaitu DBH, eta ja, jo nintzen, lehen da biziko batxillergoa egitera, katalanez, Bartzelonara. Claro, katalana, claro. Bai, orduan... Horrein... Pentsatzen dut, eta ostras, txikia nintzen, lehen da biziko batxillergoan ja, Bartzelonan bizitzen, bakarrik, eta faiako bi lagunekin nintzen, pixkatelduagoak. Baina, tafeakoak ziren, orduan, bakarrik bizi nintzen, baina ezagutzen nituen, orduan, eta astebururo bueltatzen nintzen. Bai? Lehen da izik urtea, astebururo, bestela tristura asko. Asteburua heldu eta ez neukan ez ere egiteko. Azken finean oso txikia nintzen eta ezakit, nik ustet
Pixkat helduagoa juten baldin bazara, gero, asteburuetan, ezakit unibertsitateko jendearekin elkartzen zara, baina niri oraindik 2 urte horiek gelditzen zitzaizkidan, eta ikusten nire burua oso bakarrik asteburuetan. Bai, orduan, etxera bueltatzeak, behartzen nuen, bueno. Bai, eta familia ikusi lagunak, eta faiatik parranda egin, normal, bizitza normala eta faian, eta astelenean berriz buelta. Orduan, bai, bizka gogorra izan zen, borien beste... Gora eta bera, ez? Bai, baina aldi berean erraza, askoz errazagoa, bai. Eta gero, katalanez baita ere ikastea, edo hori... Zitzaizun? Horaitzen nahi dut biziko eguna, batxilergoan, liburua irekitzea, eta hori, aste erakurtzen, eta baten tilde bat beste aldera ikustea, eta bueno, un fallo. Un fallo? Baina, daude, pues, cerrado y abierto, no? Orduan, oso zaila izan zen lehendabiziko 4 hilabeteak edo, ulertzen hasteko, batez ere. Ze irakurketan... Gutxi gora bera, ez? Bai, gutxi gora bera, ulertzen duzu, baina... Hitz egiterakoan igual zailago, hasieran bai, gero ja orain primeran. Eta gero, sortea izan duen, ze euskaraz egin nuelako DBH-a, eta euskara nolako titulo, ez dakize titula dudan, baina, badaukat titulo bat euskaraz, usten zidaten azterketaz gazteleraz egitea. Bai, horako txantxui bat egin genuen batxilergoko zuzendariarekin, eta ez neukan katalanez idatzi behar. Bale, erraztasunak izan zenituen. Bai. Liburu guztiak ziren katalanez eta klaseak baita ere, baina gero ni idazterako momentu hori gazteleraz egin nezake. Gero hor, sufritu edo izan zenituen zailtasun guzti horiek, planteatu zenituen aurretik, edo zuia zeneukan argi, ni dantza ikasi nahi dut, ara ni joa, eta etortzen dena, ni aurrera. Ez dakit. Hasiera hori bai, garbi, baina gero gauza pila gertatu dira, eta ez dakit, pixkat moldatzen jun naiz, baita ere nire ikuspuntu, bai. Bai, hasieran hori, klasikoa edo garaikidea egin nahi dut, eta oso garbi, en el ballet de no sé qué, quiero terminar, ez? Zerako pentsamendua, baina gero heldua egiten zara eta bide pila daudela ikusten dituzu. Orduan, orain hori Bartzelonan nago lan egiten eta freelance moduan ez dago konpainia fijo baten. Eta gurasoen laguntza izan zenuen, hasieratik? Bai, pila, beti, bai. Gaina ezken aita dantzaria izan zen. Bai? Bai, 10 urte, hemen Iruñan egon zen Jauskari konpainia bat, Jauskari ditzen zena. Bai. Eta orduan, aitak jakitea, nola... Funtzionatzen zuen asuntoa, ez, edo... Bai, orduan beti laguntza asko izan dut, bai. Hori ere garrantzitsua, ez? Batzutan zaila da, ez? Horrelako, bide bat hartzen duzunean, ez? Bai, eta hain, ezberdina aldi berean, nire batxilergoa egin nun, artistikoa, baina geroztik karrerarik ez, pixka kontakorriente edo... Karrerarik ez, karrera bai, klasikoko karrera egin zenuen. Bai, hori bai, baina bada arte arloan, ez? Ez da gauza, ez dakit, baina zerbait ikasten badi baduzu, normala bada hori, gero zure lana izatea. Baina dantza edo arte munduan, ikasketarik gabe bizitzen zara baita ere, ez? Galdera interesgarria, batzutan galdetzen dudana, formakuntza beharrezkoa dugu edo ez artista izateko? Ni ustet garrantzia dola beti formakuntza edo zer gauza egiterakoan, ez? Baina baita ere, eta gehiago arte arloan, zerbait esateko, nola esan? Baldin baduzu edo, eh? Bai, ¿cómo se dice? ¿Cortamos? Bai. Encontrar, aurkitu, hori. Aurkitu, bai. Zerbait, bueno, es que difícil, espérate. Bai, garrantzitsua dela zure formakuntza izatea, teknika bezala. Segundo, nahi duzu errepikatzea galdera, Teresa?
Bale, pues orduan jarraituzu, bale. Teknika hori beti garrantzitsua dela, baina aldi berean artista batek bere modua aurkitu dezake gauzak esateko edo bere esperientzia propia esateko. Orduan, ez dakit, beharrezkoa den bai, baina aldi berean ez. Ez dakit, erantzun dudan. Ez, bueno, azkenean zure erantzuna da, zure iritzia eta... Bai, dago frase hori, no? Como la técnica estará libre. Eta garrantzia du, osea... Bai, azken finean, ezagutzen dituzu herramientak, ez? Edo, bale, hau egiteko, bale, pues badakit nola egin. Edo, zure ideia, bale, baukazu ideia bat, baina askotan, ostras, ¿cómo lo hago? Ez dituzu herramienta horiek, ez? Orduan, ikasteak edo ezagutzeak, askotan bidea motzagoa edo errezagoa egiten bai laguntzen dizu. Bai, horregatik, bai, aspektu horretan nik uste baietz. Bai. Eta orain ja, Bartzelonan gaude, zuia karrera bukatua edo dantza karrera bukatua. Bai. Eta zeintzuk ziren aurkerak edo ze izan zen zure urrengo pausua? Zabatutan horretago ez, abismo. Bai, da, jungla, abismo. Claro. Krisis, bai. Ba, badago, zakit, bide asko. Eta, ni beti maneukan bide hori, konpainia profesional baten sartzea, ez? Orduan, hori lortzeko, audizioak daude, Europa mailan, mundu mailan, ez? Baina, Europan egia esan, oso ongi dago. Orduan, beti baneukan hori, amets hori edo beti izan dut, ez? Audizio bat egitea, konpainia batek zu hartzea eta pixkat, zure gorputza ematen duzu konpainiari. Osea, eguneroan egiten duzu, ikuskizunak dituzu, baina, estabilitate maila, ona da, ez? Ona da. Baina egia esan, aldi berean olako konpainia batean sartzeak, ostras, bada oso zaila. Erritmoa mantentzea, pixka bada fabrika antzeko ritmo bat, ez? Orduan, ni pixka krisia izan nuen konpainiako azken urte horretan, Bartzelona, eta esan nuen, bueno, pixkat motetuko naiz, eta ikusiko dut, beste zirkuito batean sartzea edo behintzat probatzea, ez? Hori karrera bukatzea zeudenean, ez? Bai. Aukera izan nuen hori, 3 urtez konpainia batean egotea. Bale, karrera ondoren gero sartu zinen, konpainia gazte batean edo? Bai, ite dantza du izena, Bartzelonako konpainia gazte bat. Bale. Eta, hori, konpainia estable bat, eguneroko lana, ikuskizunak, Europatik jirak egin ditugu, eta orduan esperientzari izan dut, ez? Eta bai, oso interesgarria da, oso divertigarria, baina aldi berean ere oso gorra. Ze ordu asko eta bakarrik hori, lan bat bezala bada. Bai. Orduan... Baina zure bizitza pixka bat, horren menpe dago? Bai. Bale, orduan ez da fabrika bat bezala, ez? Fabrika batean zure 8 orduak sartzen dituzu, baina gero bukazu zure bizitza, zure familia, edo zure hobia, ez? Bai, dantzan ere. Baina, karo, zure gorputzan egiten badin baduzu, gero, 7 ordu estudioan dantza egiten, gero, ataratzen zara, eta, ni behintzat lehertuta. Jan, lo egin, eta horrengo eguna berdin egin, ez? Orduan, denbora batez ongi, baina ni egia esan pixkat erreta maitu nuen. Olako ritmo baten egunero, hilabetero... Bai, horregatik esan nuen, bueno, pixkat aterako naiz. Mundu hau, pixkat aterako naiz, era honetan bizitzeko, ¿cómo se dice? Como de esta manera de vivirlo. Bai, behartzen nuela pixka bat beste bizitzeko modu bat, ez? Bai. Orduan, horregatik, azkeneko 5 urte hauetan, argazkiekin nenbilen, friki bezala, total, orduan esan nuen, gien orain bada aukera... Beste zerbait ikasteko? Bai, beste zerbait ikasteko eta konpaginatzeko dantzaria naiz, ez? Baina ez bakarrik dantzaria. Orduan, bai, hola nabil, argazkiak egiten eta dantzatzen. Izan zenuen krisi puntu bat, ez? Eta horri izan zenuen pixka bat planteatzeko aukera edo zer nahi zenuen egin etorkizunean, ez? Igual, erritmo horretan jarraitzea ez zela zurea, ez?
Bai. igual beste zerbait ere bizi nahi zenuela, eta gero ja hor zegoen aukera bueltatzeko, Hori da. ez? Horretara beti izango duzu aukera, ez? Bai. Gero bide hori egiteko, edo? Bueno, imaginatzen dut, adina ere mugatzen zaituela, dantzari moduan, edo? Bai, era batean bai, baina azken finean artea da, orduan 50 urtekin ere dantza egin dezakezu. Ez dituzu egingo 20 urteekin egiten zenituen gauzak, baina agin gustoko jenderi gehiago gustatuko zaizkio 50 urtekin egiten dituzun gauzak, ez? Orduan, bai, beti baude, ezagit, norabide edo era desberdinak artea egiteko, orduan, gorputzarekin baita ere. Orduan, bai, pixkat bada, bai, dantzaria izaten, badago deadline antzeko bat, ez? 35 urteekin ja, erretiratu bar zara, bada futbolari bat bezala, ez? Edo atleta bat bezala. Baina hori, azkenean artea da. Orduan, izan zen ere pixkat hori planteatzea, joar, ezakit, agin ere zure proiektu pertsonalak edo olako zer, ezakit, olako gauzak egin ditzakezu. Eta hau, etorri zen bat COVID-aren kontu guzti honekin edo aurretik? Bai, aurretik. Bai, COVID-a, egin zuen pixkat ere fomentatu zuen, baina, bueno, baina zegoen ja aurretik. Bale. Eta nola eragin zintuen COVID-ak hartu zenuen erabaki horri edo? Justo COVID, ni banegoen lesionatuta, izan nuen ebakuntza bat orkatilean, orduan, bueno, pixkat ongi etorri zitzaidan, egia esan, bai. Hori nik gelditu behar dut, así que mundu guztia, gelditu. Bai, baina gero berriz hasi nintzen urte batez egon nintzen gero konpainian, eta, bueno, lesioa ere pixkat ere eragin izan zuen olako plantemendua da egitea. Karo, imaginatzen dut, ez? Azkenean zure gorputzak ere sufritzen ditu. Claro, orduan ikustea mina, egunero sentitzea mina, ostras, hori zaila da, bizitza, zailago egingo dut. Gorputzaren aurka joango naiz, pixkat hori, baita ere lesioak eragin egin zuen pentsatzea eta krisi hori pasatzeko, bai. Eta gero bai, badakit egin zenuela, duela gutxi proiektu bat, ez? Dantza eta justo argazkilaritza hor uztartzen, ez? Eta nola izan zen hori? Bazen zure lehenengo proiektua egiten zenuela zuzendari moduan, edo? Bigarrena. Bigarrena, bale. Bai. Nondik hasi, ez? Bai, nondik hasi. Lehendabiziko proiektua, ni lesionatutan egon, orduan Bartzelonan egon eta ez neukan ezer egiteko. Orduan hasi nintzen nire kideak fotografiatzen. Orduan egin nuen olako proiektu dokumental bat, dantza konpainiako dantzaria izanez, pixkat hori ikuspuntu hori barrutik. Eta egin nuen ziren 20 argazki, entsaioak, ez ziren ikuskizun argazkia, baizik eta... Barrutik ez, nola funtzionatzen zuen konpainia. Orduan nola gauden jantzita, pixkat bizimodu hori plasmatzen. Argazkietan hori. Orduan hori izan zen argazki arloan, baina gero egin genuena, elkartu nintzen Batafeako bilagunekin, musikariak direnak, Manu eta Ander, eta gero beste dantzari batekin, Julian, deitzen dena, Lizarrakoa, eta egin genuen dantza pieza bat. Orduan proiektua bazen, sartzen zinen hori baletora, eta bazen dituen argazkiak paretan eta dantza zuzenean. Orduan hori ez bakarrik dantza edo ez bakarrik argazkiak, baizik eta dena momentu eta leku berdinean. Orduan bazen 20 minutuko pieza bat, eta oso polita izan zen azkenen. Zer hori, izan zen lehendabiziko gauza, nire gauza pertsonala izan zen hasiera batean, baina azken finean guztiak egin genuen. Orduan, eta bigarren proiektua izan zen aurreko urrian egin ziren Uharteko Ugarte zentroan, egon zen
topaketa moduko batzuk, Bai, ez? encuentros egiten arte direna. joven, Bai. horako gauza bat, bai. Orduan, aurkeztu genuen proiektu berdina, beste argazki batzuk egin genituen, eta beste dantza eta beste musika, baina proiektuko eskeletoa zen berdina, eta hartu zuten proiektua. Orduan, izan genuen aukera presentatzeko Uharten, Urrin. Eta hor bai, beste motatako argazkiak izan ziren, gorputzaren inguruan, ziren gorputzak toki ezberdinetan jarri genituen, pixkat hitz egiteko nola tratatzen dugun gorputza, esartu genituen gorputzak zaborran, edo ibai baten, edo trenbidetan ere jarri genituen gorputzak, eta izan ziren 20 argazki, eta pixkat hori gorputzaren inguruan hitz egiteko. Eta handik abia puntu hori izan genituen argazkiak, eta hortik sortu genuen beste dantza pieza bat, ez? Dantza pieza bat. Baita ere, ikerketa bat egin genuen estudioan, zen nolako poseak egin genituen argazkietan. Argazkietan agertzen dira gorputzak posizio ezberdinetan, oso minimalista, baina ikertu genituela estudioan, zuhaitza baldin badago, nola kokatu dezakedan gorputza. Gorputza, ez? Bai, egon ginen hor pixkat ikusten, ez? Egon zen aurreko lan hori, argazkiak egin baino lehen. Eta gero, bigarren fasea izan zen argazkiekin, nola egin lotura duen dantza bat, eta ere musika egin genuen. Eta oroitzen naiz baita ere dantzan, nik ikusi nuen Uharten, ez? Eta oso interesgarria zen baita ere, ze agertzen zinen guztiak, beltzez jantzita, eta ez zen nuten ikusten. Bai, argazkitan biluzik agertzen da jende guztia, orduan, jende de gorputz guztiak, ez genuen... Bai, oso gorputza dira, ez? Bai, ez genuen generorik edo ez genuen jarri... Bai, mutilak eta neskak ez ziren, baina ez genuen hola kokatu edo... Bai, gorputzak nahi genituen. Orduan argazkietan, holako ez genituen ere sexualizatu batez argazkik edo ez zen hori izan gure, ¿cómo se dice? Bai, zuen ideia edo... Gure ideia, bai. Egia da, argazkiak ikusterakoan, nire sentsazioa zen, hori pixka bat, gorputzak oso despersonalizatuak zeudela, eta baita ere, pixka bat, zaborra moduan ez hor botata, osea... Bai, hori, zaborrarena, askotan gorputza behitzen dugu oso gaizki, edo maltratatzen dugu, estoy reventado, pero voy. No puedo más, pero lo hago. Orduan, azken finean hori ere plasmatu nahi genuen gorputzarekin, eta izan zela pixkat zaila aurkitzea tokiak. Nahi genuen oreka hori aurkitu gorputza eta lekuaren arten. Orduan, pasa genituen aste asko kotxarekin eta ostras hemen argazki bat ikusten dugu, baina orain nola tokienetan gorputza sartu, ze posizio, nola, ze argia, ze... Bai, egon ziren hor 3 hilabete ikerketa modun. Sakonean, ez? Bai. Eta... Eta ez ikustearena hori, eske interesgarria nola? Hori, barkatu. Egin nahi genuen kontraste hori. Zuzeneko ikuskizunan, gure gorputzak, guztiz estalita egotea. Orduan, ikusten ezaken azal bakarra izatea argazkien azala. Horrela, argazkiak pixkat garrantzi gehiago hartzeko, ez? Eta hola egin genuen, ikuskizuna, beltzez jantzita guztiz, eta musika zuzenen, eta argazkien ingurun. Jarri genituen argazkiak publikoaren arten, jarri genituen ere aulkien gainen, pixkat ere pertsonak bezala edo ikuskizun, ¿cómo se dice? Ikuslegoa izango balitz bezala, ez? Hori, ikuslegoa izango balitz bezala. Bai. Interesgarria, eta ez ikustearena no da dantzatzeko, ja? Ikusten genuen, Ikusten zenuten? Bai. Hor pasa genituen pixkat krisi pila, ez genuen aurkitzen, ze jantzi,
beltza, baina aldi berean Pixkat ikusi eta ahal arnasteko ere. Claro. Orduan azkenean izan ziren media batzuk. Vale. Creo que eran del 70% de grosor. bai. Hori zen, Bai, prueba y error. perfectoa, ez? Bai, eta gero erosi genituen mono batzuk. Eta... Txaketa moduko bat? Josi zen duten. Josi genituen, bai. Vale. Bai. Vale, Orduan bazen, ia pieza bateko... Bai, uniforme Body bat, bai. Interesgarria. Eta hori, zer egin nahi zuen horrekin edo? Bai. Barcelonan ere argazkiak egon direla hor ikusgai, ez? Bai, orain badaude, argazkiak badira denak analogikoak. Orduan, udako hilabete horietan, nik bidaltzen dituen karreteak Bartzelonako Rebelab Estudio deitzen den laborategi batera. Eta azkenean ja urrian edo hola zidaten, oye tío, pero esto qué es? Llevas 4 meses bidaltzen gente en pelotas. Claro, eta orduan, azaldu nien jo, badalan bat, pixkat azaldu nien, ez? Eta orduan, interesatu ziren eta orain banagoan erakusketa bat egiten. Vale. Dendan, baina badaka laborategi profesional bat. Claro. Orduan badaude hor, ez daude 20 argazki, badaude 12, beraik egin zuten aukera, eta beraik antolatu dute eta egongo da hori Astelen hontan egon zen, izan zen endabiziko eguna, eta 3 hilabetez hor egongo da, bai. Vale. Baina, guri gustatuko litzaiguke, proiektu osoa Claro, pieza osoa ez. Bai, eta bidali dugu, leku askotara, proposamena, dosierra, eta, jala. Eta nola dago asuntoa jende berriarentzat, ez? Industrian sartzen den jende berriarentzat edo gaztearentzat? Zaila. Zaila. Bai, bada oso zaila. Baina, Saiatzen jarraituko zara, ez? Hori da. Ez zaitu inor ezagutzen. Orduan, hasierako momentu horiek izan behar dira, zuk egin behar duzu dena. Eta pixkat makinaria, venga. Egin nahi dut eta egingo dut. Eta listo. Bai, eta orduan pixkat ere astuna izatea. Bidali, eta azkenean norbaitek hartzen baldin badizu proiektua, ongi egitea, gauzak ezakit, mimo... Mimo, zaintza hori ez? Bai. Batez ere, beti ez, baina batez ere, ostras, hasiera baten, jendeak ikustea, benetazko lana dela eta benetan hori egin nahi duzula, ez? Baina zaila da, jende pila dago gauzak egiten proiektuak, proiektu super interesgarriak, onak. Orduan, horregatik, adibidez, argazkiekin, jende pila argazkiak egiten ditu. Jende pila. Orduan, ni saiatu naiz, orain ikusten dut, nola jo naizen dantza arloarekin lotzen. Eta horrekin pixka nire seioa aurkitzen. Bai. Igual, intentziorik gabe ez, hasiera batean, baina gero ikusi duzula hori. Ez nuen planteatu, ostras, que se me reconozca, tengo que... Ez, baina gero ikusi duzu, baina gero ikusi du, dena lotura duela, bai. Eta etorkizunera begira nola ikusten duzu zure burua? Barcelonan, Iruñan... Ni idea. Ez duzu ideiarik, ez? Ez, orain... ideiarik. Orain badago, jungla baten. Saiatzen zure lekua aurkitzen? Bai, lan pila egiten, Bartzelona batez ere, baina... nire gustatuko litzateke, nire proiektu pertsonak garatzea, baina oso zaila da. Orduan, konpaginatu behar dut, konpainiekin lan egiten, dantzako klaseak ematen ditut baita ere, diru estable bat lortzeko, eta pisua kentzeko. Pagatzeko, klaro. Baina... audizio batzuk egiten ditut ere, saiatzen ari naiz aurten, pixkat, batez ere proiektuak, Europa mailan, ez konpainia estable baten, urte edo 2 urteko kontratu bat. Baina hilabete bat edo 2 hilabeteko gauza edo? 3 hilabete en Zurich, 2 hilabete en Bruselas, badaude baita ere olako aukerak ez. Orduan, orain a todo que sí, pixkat mentalitate hori, bai. Oso ondo. A tope, zure ideia garbi ez eta aurrera. Bai, ezakit. Ideia garbi ezakit, baina hola segitzea bai. Vale. Eta batez ere, gustatuko litzateke, nik ezagutzen dudan jendarekin azkenean lan egitea. Oso polita da.
Hori egia da, ez? Bai. Bi gauza gustatzen dituzunean, ez? Bai. Lagunekin gauzak sortzea, eta bai, ze azkenean oso lan sakrifikatua da, ez? Orduan behintzat. Behintzat, bai, jendearekin ongi egotea eta, zagit, adiez Mai edo Juliarekin, txikitatik hasi ginen elkarrekin, bakoitza bere bidea egin du, eta hori, 20 urte geroago edo 15 urte geroago elkartu gara egiteko, eta bauka puntu hori edo... Nostalgia puntuari edo baita? Bai, oso polita dena. Bai, eta berriz ezagutzea, helduak egin gara ez, bapaten, eta gainera, bakoitzak egin du bere bidea, eta gero izango dituzue gauza oso interesgarriak baita ere konpartitzeko, ez? Horregatik, bai. Eta bakoitza bere ikuspuntua esateko, edo... Bai, orduan oso polita da ezagutzen duzun jendearekin lan egitea, bai. Primeran, Johar, azkeneko aldera bat egingo dizut. Venga, ba. Ze begira, hemen dago arte eszenikoak sos, ez? Azkenean, pasa dugun krisi guzti honengatik, baina baita ere, generalean nahiko ez oso egonkorra den industria bat delako, ez? Bai. Baina nik galtzen dien gonbiatu arte eszenikoak eta zer, ez? Osea, sos ordez zer jarriko zenuke, aukera izango bat zenu, ez hitzen batekin. Arte eszenikoak... Batera, adibidez. Batera, bale. Batera zentzutan, osea, zure kasuan adibidez, hori, arte ezberdinak uztartu daitezkela edo zentzutan? Bai, alde batetik mix egin dezakezula, baina baita ere ostras, askotan kompetitibitate mailoi dago gure artean baita ere, como, ostras, este le han cogido esto y a mí no. Orduan, bai, azken finean oso zaila da, ez, gure gremio hau, orduan, bai, zegatik ez kidetasun hori pixkat garatzea baita ere. Elkartasun gehiago, ez, edo... Bai, elkartasuna, bai. Bai, batera. Bale, eta interesgarria gainera, dantza mundua zehazki ez, osea, guztietan ez, baina dantzan baita ere hori bai izan dela beti ez, nahiko... Bai, ez? Bueno, kompetitibitate hori ez, egonda nahiko... Zakit, Bai, pixkat baita ere, ustu badera estigma bat. Estigma bat dela, bale? A ber, badago, baina... Ni uste badago askoz gehiago atletismoan adibidez, ero kirol munduan, ez? Marka bat dago, el rekord, tengo que superar el rekord. Bale. Osea, dantzan ere bai badago, baina... Ni ez dut hainbeste bizi. Gauza hori, ezakit. Ez duzu asko bizi, baina gutxiago bizi nahiko zenuke, ez? Bai, hori da. Baina askotan baita ere bada guk jartzen dugun gure buruari hori baremo hori, ez, edo... Bai, gainera, konparatzen baldin bagara, ez? Bai. Batzutan hori da guk gure burua baita ere hor zabor bezala tratatzen dugunean, ez? Konparatzen gara beste pertsona batekin, baina, karo, ez da errealitate berdina eta ez da... Bai, hori da. Horregatik, bai, batera hitz hori ezakit. Pues polita, ideia polita. Fiskat, no sé. Oso ondo, kara baietz, Johar. Mila esker, etortzeagatik, zorteon proiektu guztietan. A ber. Zor, jarraitu... Piko pala. Hori da, buru edo hotz. Mila esker. Zuei.